Txirritazaleak egunon Garuzen gaude, Amikuzeko herrian Bernotik ez zain urrun, eta baita ere Donapolitik biziki gertu. Garuze herri edera. Biziki famatua, lehenik eta behin, kantu sar baten gaitikan deskubrituko duguna, emankizun honetan, lehengo Garuze elkarte kidei esker. Gaude, Santiagorako bidean. Haupa lagunak, egunon Margitia, egunon Noel. Ze plazera, zeekin berriz bat egitea, zenen eta 2019ko ferien karietarat, pentsatu nuen noizbait txirrita bat, zien herriari buruz egin behar nuela. Eta parada edera eskaintzen dautazie, liburu bat plazaratzen baituzie, feriei buruz prezeski. Ordean, lehenbiziko galdera, lehenengo Garuze elkartea, zer da, Noel, memoria landu nahi duzie? Beraz, gu haurek lehenik guetako ikertu dugu paperetan eta liburu zaharretan. Eta gio nahi ginuen lehenik herritarrek berek jakintzen zaten nondik heldu den herri hau. Eta orduan feria, zer da azkenian, aspaldiko kontua, zea? Feira araiz hasi da 12. mendean. Gu Garuze ginen gure Nafarroako erregearen hiria, Donibane Garazi, edo Donibane Zahara, edo zein hiriak bezala. Mende guziz izan da gure feira. Bainan, ez zen beti udan. Lehenik zen Britxi izena. Eta sendu hori ospatzen da azaroaren 13. Bigaren astezkenean. Sal erosleen arteko tratuak baziren, merkatu bat hots, dirua sosa pasatzen zen. Hemenik badut uste. Bai, eta gure etxean bidartean, merkante edo tratulariek bat zuten gela tipi bat, eta hor, pasatzen ziren gero, ziren eta haien laguntzaileak, feirean ziren, bainan pagatzeko etortzen ziren etxerat, eta hor behar zen ikusi nola gelgitzen zuten haren bolsa eta ikusteko dirua. Hola zen, eta tranquilki. Eta problemak baziren, batzutan borroka batzu edo aipatzen baita ere uste dut kontrabandistak bazirela, jendarmeak, ez da git, folklore zerbait. Bazitaken, nun baita errantzahar bat, hontartzen da, galeiteekin nola joan dira feira horiek. Baztena hilik, ez, feira gaitzak ordean. Hilik! Bai. Tratuak egin ordukotz betiko modua erabil daiteke. Eskoa unkituz, hitz, ala mugikorrez. Dernier mot, affaire classée, dernier mot. Bon, dirudienez egina da tratua. Salerosketez gain, feriaren betiko funtzioa lagunen artean ongi pasatzea da. Mementoko berriak aipatzen. Lehenbiziko demora erradon txarra den. Eta gero zenbat behor den eta nola saltzen den eta hola. Maite dugu ibiltzea hemen, ikustia. Eta hola, ikusten dugu ez dela behorrek saltzen. Mitxelena eta Iazokit eta elkarrekin tortzen urte guziz. Eta bada honezko 10 urte baino gehiago etortzen gela. Elkarrekin, beti lagun batzuk arrabatzen die, eta alimanei behira eta denaki. Eta ez pentsa, gazteak ere heldu dire. Bada initzani mariak edekak, aldituko erosi edo hola. Eroso aitatxo hona dela arek ekartzen zaituela. Garuzeko feiria aspaldiko kontua. Hanba 3. mendekoa da, Ez behinek gelditu, ez gerra denboretan behin ere ez. Beti izan da beraz. Beti izan da, Garuze aipatu orduko feria aldua gogorat. Biak josiak dira eta ezin behesiak. Bihar, agorilaren lehena behien eguna. 800 bat buru aurkeztuko direlarik.
hemen ibiltzen garenan, oino, entzuten da, espainolez jendea mintzo, entzuten da, Belgikako akzentua, Frantzia barnekaldeko akzentua eta doinuak ere bai, kaskoina, eskuara nolaz ez. Europa mailako feriala, azkenean, Garuzekoa. Bai, Bada. bai. Etortzen ziren edozein herritik, Belgika behar da aipatu, ere Normandi, hor italianoak ere, eta gero hemen nahasten ziren, eta ikusten zen hola itez nor ziren. Feriak ere, bakantzak, oporak lanartekoak, nolabait laborariendako. Zera, uda erditzuan izaitea, belarrak bilduak dira, hartoak egiten ez dira hasi, aldiz bai ogia bilduta. Orduan, sasoina ona, pixka bat denbora libre izaiteko. Bai, eta behar da eran ere, nik entzunik beti, hainitz jende etortzen zen Garuzerat urte batetik bestera. Eta emaiten zuten hitzordua beste urtean berriz ikusteko. Eta kasu, ber ostatuan, ber lekuan, eta adiskideak ikusteko. Zer gauzitzen duzu hemen feidia honetan zuzuetako zer? Gauzitzen, lagunak atzema ikusten eta marxan izan frango. Zuetzira erostera gina, erostuko ez? Ikustea. Eta gero? Gero baskaitea eta gero etxean. Goizuntan Garuzeko behi feidiak bere betiko arrakastaukan du. Hemen, laborarientzat, elgarretaratze egun bat da, lagunekin egunon bat basatzeko. Tratu guti, behi feidia, erakustoki zabal bat da. Egun biharren eguna, behien eguna, uste dut, bospasei egun bat buru egin dela, xaz bero gehi saunion, nik uste. Eta iduriz behi kondiak arrakasta badu, eta makinunek, hek baitute egun ekartzen gehien bat, hek dutela egun hau hautatzen laborarien zinean bere murien ikusteko. Ikusten dira hemen Lurda aldetik jinik, Kotoge aldetik, Biarnotik eta Nafarroatik. Uste dut, Pireneo alde guztietako jendiek errotik atxikia dira feira honek. Hainitzek eraiten zuten, nik baditut bi hitzordu. Bat Lurdeseko beila eta Garuzeko feira. Termometro bezala zen Garuzeko feirak. Prezioak orduan neurtzen ziren, mantentzen ziren, ematen ziren feriaria. Bai, ados. Gero baziren hainitz merkatu eta feirak, baina lagazkenean eta gero neguan eta gero primaderan, baina kasu, udan bakade ginen. Eta uste dut, Noel, badela errantzar bat edo erraiten dela, beraz, ambiantzia giro ona denean jendea kalakan ari delarik, zerbait erraiten dela kasik Garuzeko feriari buruz edo nola da, Noel? Jendea izanez eta jendea laxuan hemen, ez zen estekatia gehiago, behaz eta erraiten zen. Ze kalapita hemen, elgarren zuten ahar ere, Garuzeko ferietan bezala auto. Biziki polita da, egia. Adiskideak, irudikatu behar duzie gela hau mukuruz betea. Jendez gainezka ferien denboretan. Ez da ala, Beñat? Hoi neiz eta bozon Siberako makinun bat, makinun handi bat zen. Makinun, martxanta. Ez dute maite makinuna ertia. Makinuna untxalaik zaldi martxanta da. Behi martxanta, martxan de bestio. Eta jintzean goetxeat, atxeko hamarrak ezerdiak edo. Eta aitari erantzakon, eta ez du kanberat, kanberaik ez zeten hain ez, bena nahi bauk, emain dat matalez bat eta kanerian.
Eta handro egin zuten hiruek. Kamera goro hartia zien, biztan dena. Oin izan kameratian eta hamasei lauen ezatzen gitean. Kamera handia zen, hamasei lauen etzateko. Bospasei materaz, eta gio, ez zuten loiten ez, atxeko edo goizeko biontan edo hiruntan joiten zien, hobea, detzateat. Zu haurek, Margitia, lan egin duzu ere bai hemen aizparekin, sekulako lana zen. Bai. Eta hori ez egun horietan, hainitz aste aintzin. Kasik hilabete bat. Bai, ustaila osoki. Ez dut sekulan hutsegin feirak. Tunisia nintzen, gero Sued hirian, baina beti etorriniz feiretako. Beti. Salbu Afrikan nintzalai hori ezen posible. Eta ordean, aipatu dugun bezalaxe, emankizunaren astapenean, bada kantu bat biziki importantea, ez feriari buruz, baizik eta lehen, beraz, ostiraletan ospatzen zen, egiten zen merkatuaz. Hoi proposatzen dautzuetan da, eta zuri esker egin bai genuen gaia garaian, bainat, hunatin bai ginen, garuzeko edo garuzeko ferietarat, eta haien karietarat, inkesta bat eraman genuen jakiteko ea jendeek oino ezagutzen dute zuten gero zuai esker ere entzunen dugun kantua. Agorilaren lehen eguna, aurten, ostirala, eta garruzen merkatua, kantu sarrean bezala. Horren arabera denboran maitinoa ezagutu zuen gazte batek. Egia haute da, merkatuetan alako errekontratzerik egiten dea. Bai, berdin nahi, zenako ez. Nik hausitu nuen aintzinetik, baina hor, bai, berdin ez dakit nik ezan. Randevuak iten zien feirietan, guaiko otoitan eta guaiten dira, biarritzen eta plazan talat. Ordean eskoldonek hemen iten zuzten, nik mazteia hemen inaut. Bon, dirudienez, kantuak ez du gezurrik eraiten. Beno ostatuetan, neskatil eta emazte biziki guti. Tratuak egin ordukotz, edo salerosteren bilana egin ordukotz, gizonen afera dela dirudi. Orduan zer? Ostatean aizan ani zerbitzian, orden badakit intzuten itien, leheno. Nola gertatzen zen, kantuz eta hola? Ez. Bala bazen, eta jantzan hartzea egiten ginen. Dantzaldiak gauzak erresten zituen beraz. Goizean aferak, eguerdian bazkaria, eta arratsaldean maitaleen aldia. Bena ez dugu oino jakin, nondik heldu den kantua. Heldu zin, hartzaintzak, beren ardien saltzeatu nahat, eta orduan hala zen hartzain batek harrapatu zin hartzaintza hor, eta hartan zen jalgi kantu hori, ostiraletan duzu garruzen merkatu, nire maite polita hanuen kausitu. Pot bat galdegin eron, xapela eskuan, biga eman zerautan, nigarra begian. Zer gaitik negarrak egiten zituen iskak? Azpetegit. Isilgune batzu biziki erranguratsuak dira. Inkesta hortan bururatzen da. Gure maitaleek azkenian bat egin baitzuten. Azken elementu bat. Garruzeko ferian zumataldiz, kasu egiten baduzue, kantuaren txapelaren itzala, oino ikusten alko duzue. Gero galderin eion, nikar ezer duzu, hola jarbinatzeko, zuetik ez duzu, agapostu bazautan, zu haunen bagizu, ere pena ororen, hola denaz geroztik, ez egin nikarik, ez baita arosarik, errorik gaberik, zu hola penaturik, urritik baitotik, plazer duzula duzu, eginen nikarik, zu hola penaturik, urritik
Eta hau, Margitea, beraz, mitxotenia, ze etxedera. Mitxotenia ezen hola jaten dugu hitza. Baina hitz berezia zen mertxot. Eta mertxot horiek notarioak ziren. Erregeen notarioak. Orduan, hor ikusten duzu, baitira hola 10 bat etxe, hainbeste behar zen ikusi, ze poderea bazuten. Hor, bada sinatura erraten duzu, izenpetze bat. Bai, izenpetze bat ikusten duzu hor, eta ere gainean. Esku bat bezala? Hor, baduzu ate biziki edera. Bai, 1663 ikusten dut. Bai, eta hor, les Chevaliers de Malte. Hor duzu gurutzea, les Chevaliers de Malte. Eta hor duzu bidasun estiloa kasik? Bai, hor ikusi dut bidasunen eta parada aintzin. Hemen da, eta ez karrika erdian. Baina ikusten da hor, Elizarat. Hau, gaztelua? Gaztelua, edo jauregia, edo xala, frantzesez, une maison forte. Urdozia, zergatik urdozia, zeren eta izan da esteiak, esposatia, urdozetik etortzen zen. Bai, goriko urdoz nobliak diren. Esposatia zen, Guillaume d'Inuri, horrek egiten zituen aferak. Bai. Iruñan, Pamplonan eta Garruzen. Noski Margitea, ezin dugu dena ipatu, liburuak baitira, eta orduan gomita bat egiten diet gure entzun ikuslei, eros ditzaten liburu guztiaiek. Baina gauza baten konprenitzeko Margitea, nola espiga daiteke Garruze bezalako herri batian, horrein beste arkitektura estilo ezberdinen izaitea. Ikusten dugu, beraz, bidasune, Nafarrakoak, Baxe Nafarrakoak, pixka bat Bearno aldekoak. Zergatik haina beratsa den? Zergatik behar da jakin, Garruze, hiria zela. Hiria. Eta pagatzen zuten zergak eta hola. Orduan, hiria zen apesendako. Hemen behar da jakin 10 etxe abei de Sord. Ziren nausiak. Hemen zen le bailli, ezagutzen duzu izena, la maison du bailli. Hor behar zen egin dena hiriaren dako. Eta hori Nafarroako erregeen izenean. Behar da jakin, 16 garen eta 17 garen mendean biziki famatua zela. Hor zen pundua. Gero, emezortzi ono, bena gero, emekino, ukan ditugu problemak. Baina gu hemen gira, 300 biztanle eta garruztarak. Mil esker benetan, Margitea, bikain. Hauxe lagunak, Garruzeko ferian bagina bezala musika entzuten dugu, trikamiki esker. Zer den eta trikamik, justu amikuzeko musika eskola eta trikitilarien laguntzaz alaitzen dugu gure egunko saioa. Mil esker beraz Elisabet, erakaslea, gero bat ditugu Katina, Elaia, Claire, Argitzu, Naia eta Chloe. Oantxe, entzun dugu beraz, zazpi jauziak deitu dantza famatua, oain beste zera bat, Kuba uste dut deitzen dela musika. Gauza bat, jakin dezazuten zergaitik gurekin dauden iaz, eran nahi baita 2019 urtean, entzun zintuztedan eta pentsatu nuen, ze oparia berriz ere zuekin izaitea gure txirritaren alaitzeko txirritak noski musika maite baitu. Mil esker, zuei beraz.
Denbora batez, Garuze auzo bat baizik ez da izan Donapalekoa, baina gero berriz ere bere buru jabetza erdietsi zuen. Mil esker, Francis gurekin juntaturik, jakin nahi nuke zer gaitik zuk eta lagun batzurekin noski eraman zenuen halako guduka bat Garuzek berriz ere herri bat bezala kontsideratua izan dadin eta zer gaitik Garuzek borroka hori eraman zuen. C'est la volonté de la majorité des Garisiens. Parce que cette fusion, qui était une fusion contre nature en 1966, elle a été créée brutalement, sans aucune concertation auprès des Garisiens. Monsieur Mazel, sous-préfet de Bayonne, a tiré la leçon de cet événement et s'est félicité de cette réunion. Quand l'amour et la raison sont d'accord, on est en droit d'espérer que le mariage sera une réussite et donnera de beaux fruits. La fusion a duré 30 ans. La diffusion a duré 10 ans, mais la volonté des Garisiens était à tout prix de redevenir une vraie commune et non pas un quartier dortoir comme c'était devenu, sans aucun investissement, sans aucune responsabilité, sans vie. Parce que Garis, ne l'oubliez pas, est une ville bien antérieure à Saint-Palais et même concurrente pendant plusieurs siècles. Mila behatziehun eta hirurogeita seian, merkatia ere nahi zutela Donapalekoek Garuzeri kendu. Eta horrek zuen suia piztu ezan. Erran daiteke, berezieta berriz piztu dela Garuze. L'avantage que pendant 30 ans, il n'y ait rien eu d'investi, Garis s'est retrouvé avec aucun endettement. Donc cela a permis à la nouvelle commune de faire beaucoup d'investissements, de sauver tous les bâtiments communaux. Tout ce qui n'avait pas été fait pendant 30 ans a pu être fait en un seul mandat. Garis, redevenant Garis, a retrouvé son comité de fête, son comité de foire, une association culturelle Léengo-Garousset qui actuellement va sortir sa 7e revue. Donc c'est pour vous dire que toute la vie de Garis a enfin repris après 30 ans de somnolence. Hara, Noel, bukatzen ari da gure egunko emankizuna. Musikarekin finituko dugu eta plazer dut zuei gure emankizunean ongi etorri maitea, Laura, Alaia eta Ainara, Trikamik taldekoak. Musika beti izan du bere presentzia alako ferietan ere bai, ezta? Bai. Bakizu feira egun luzia zen eta anizeneko lana zen. Baina feira astirian lana txipitia zen, eta feiretako langile hori guziak kanpoatzen ziren, eta hotxe peluxareko haizenpian, soinulare baitziren, musika baitzen, hor pesta hasten zen hengako. Bala, ordean baita ere? Bala. Hauxe, dantzaldia. Eskertzen ditut parte hartu duten guziak, artistak noski, eta nolaz ez bainat bere arreba, eta gurekin kantuz aritu diren guztiak. Txirita zaleak laster bat eginen dugulakoan nago, anartean untsa bizi, izan untsa, adio, musika beraz!